ez dago itzulterik, lilurarik ez, ez dago itzulterik. Kanpotik heldu zaie erasoa, eta resistentzian ari aurre egiteko prest daude. Bitartean, baina, euren eredua lantzen eta zabaltzen jarraitzen dute. Gizarteak ikus dezan posible dela, sistemak ezarritako azgain, gauzak beste modu batera egitea. Erresistentzia gunetan ari diren kolektiboetako kideak dira Jon Hidalgo, Maial Miñarra, Pedro Juez eta Jon Elizetze. Zubietan elkartu ditu berriak. Errekale hor bizirik proiektua da auzo proiektua edo komunitate bizitza proiektu bat, bai asamblearismoaz eta autogestioaz saiatzen gera, ba, gaur egun Errekale horren bizikeran 150 pertsonak, bai gure bizitza askatzen eta Euskal Herrirako beste alternatiba batzuk gure xumetasunetik erakusten saiatzen, eta horretarako egin ditugu hainbat proiektu, bai baratz aldetik edo kultura aldetik, kultura eskaintza aldetik, komunitatean ere sakontzen dugu gure produkzioan eta beste hainbat esparru lantzen ditugu. Errekale hor bizirik esango nuke borroka asko barne hartzen ditula, baina orokorna izango litzake, ba, Errekale hor, Gasteizko Errekale hor auzoa bizi berritzea eta mantentzea udaletxeak abandonatu zuelako duela 15 urte hasi zen prozesu espekulatibo edo pelotazo urbanistiko hauetako batekin. Eta horren Gasteizko auzo hau bizi berritu nahi dugu, bai autogestioaren bidez eta komunitate bizitzan sakonduta. Bai, ba, Zubieta lantzen elkartia pixka sortu zen, ba, oain dela, esango nuke 10 urte edo, ba, pixka baten Zubietarren behar ezberdinei aurre egiteko, eta tartean ingurumen beharrei aurre egiteko. Gure ingurumen mehatxuik handina erraustegia bihurtu zen, ba, erraustegia Zubietako lurreremuan finkatu zutenean. Eta orduan pixkat, ba, orduztikan aritu ginen lanian, ba, toki ezberdinetan, ba, pixkat erraustegiaren eraikuntza lana gelditzeko, eta bueno, aurreko 2011 urtean ospakizun hori ere egin genuen, baina justo ba, legealdi aldaketa honekin ba, berriro etorri zaigu mehatxua gainera, eta pixka bat erraustegiaren aurkako mugimenduan baitan sartuta gaude buru belarri, ba, pixka bat badakigu eraikuntza lanak hasi dela, baina gu ez gaude erabat etxita, gauza bat eraikitzea da eta beste gauza bat erraustegia martxan jartzea, eta seguru gaude ba, erraustegia ez dugula utziko martxan jartzen. Gure auzoan, Andramarin, egin nahi duten parking disuasorioaren kontra. Egin zuten geltoki berria, metro geltoki berria, Ibar Bengoakoa, eta, bueno, oindala 5 edo 6 urte bukatu zutela, ez dute zabaldu, eta nahi dutena da parking bat eraiki berton, baratzetan, guk okupatutako baratzetan, hain zuzen, parking hori egiteko. Izatez, edo haien esanetan, bertan kotxea lagatzeko eta metro erabiltzeko. Bueno, gu guztiz kontra gaude, eredu horren kontra, ez dugu uste arrazoi ekologikorik dagoenik horren atzean, baizik eta Andramari, Getxoko azken berdegunea, edo nekazal lauzoa, Porlanaz betetzeko aitzakia baino ez dela, guk esaten dugu punta elantza dela, hori izango dela lehenengo pausua, ba, auzo dana Porlanez betetzeko. Bere momentuan ja gelditu genuen, auzokide gelditu zuten, hobe esan da, bertan 8.000 etxebizitza egiteko udaletxeak zeukan plana, hori gure garaipen bat izan zen, auzokien garaipena, baina berri zeldu diote ideia horri. Parkinarekin hasiko dira, baina ez dira hor geldituko. Gure borroka egirran aspalditik hasten da. Lehenik 2001 urtean izan zen hasierako proiektua, izan zela hotela eta golfa, Lekarozko herrian. 2009 urtean ja sortu zen plataforma, ikusita ja Baztango udalak berak
lur hauek rekalifikatu nahi zituela, tartean bertze enpresa batek hartu zituen lurrak eta hotela, Palazio de Erostegia izeneko enpresak. Eta bueno, ba, plataforma sortu zenetik 8 urte pasatu dira ja. Hasieran planteatu zuten proiektua 2015 urtean epaitegiek bertan bera utzi zuten, ba, errez ziren lurren eremu batzuk birkalifikatzea planteatzen zutelakoz, eta guztion sorpresarako, ba, Nafarroko gobernuak justu 2015 urteko foru hauteskundean bezperan, ba, udalez gaindiko plan sektoriala edo PESIS-a PESIS bidez tramitatu zuen proiektua. Proiektu honetan ja errez ziren lurreremu horiek kanpo geratzen ziren, eta aitzinera segitu zuten. Gaur egun 2017 urtean berriki elegite bat sustrai erakuntza jarritakoa bertan gibelat bota duta auzitegiek. Oraindik ere Baztango Batzar Nagusiei jarritako elegite bat dago ebaztekotan. Eta bueno, ba, ikusita baimenak nahiko aitzineratua gaudela, ba, hor gaude. Uste dugu proiektu hau ez dela onuragarrie lekaroztarrendako eta baztandarrendako. Ba, urrengo urratsak orain dira, azkenean udaletxearen mehatxua edo guk kanporatzeko mehatxua indartsuago datorrela dirudienez, ba, bertan gelditzea, eta gu kanporatzera saiatzen etortzen direnean, ba, bertan erresistentzian gelditu eta hor jarraitu. Gure borroka jarraitzen du, oraindik ez deulako ez dakaulako erraustegirik martxan, eta ba, nolabait hemendik aurre egin beharreko lanak, ba, jendeari informazioa eta informazioa eman, kontzientzia lan asko egin behar da, ba, demostratzeko benetan erraustegirik ez dugula behar Gipuzkoan, gaina badaudela beste alternatibak, eta balan horrekin jardungo dugu urrengo urteetan erraustegiaren aurkako mugimenduaren baitan. Gu eusteko prest, erresistitzeko prest, urrengo pausua segurazki izango dela haiek datu zenean edo ikusten dugunean etorriko dirala erresistentzia kanpada deitzea eta bertan erresistitzea azken momentura arte. Hori bai, hor ez da gelditzen borroka, lortzen badute euren garaipen hori guk ez dugu itxeko eta jarraituko dugu landa hori defendatzen, baita inguru dana defendatzen. Guk uste dugu legala izanagatik proiektua bera ez dela legitimoa. 2009 urtean lekaroztarrak gehiengo zabalez lurren birkalifikazioan kontra gertu zirelakoz, eta 2016 urtean Batzar Nagusiak antolatutako baztan mailako herri galdeketan parte hartu zutenen 84%a ere proiektuaren kontra gertu zelakoz, eta lur, ba, komunalak enpresa pribatu batei ematen zaizkiolakoz eta bertzain bat arazoengatik.